Oñati San Prudentzio arteko tren ibilbidea martxan egon zan 44 urtez eta oin 50 urte bete dira dagoeneko, ba tren horrek ibilbide horren azkenengo bidaia ine benetik eta garaiura gogora ekarri naixean hementxe elkartu gara Gerardo Elortzakin. Kaixo Gerardo. Bai, egunon. Bueno, komentu da zapurtxo bat, zer ekarri eben trenak Oñatira, Basko Navarro trenak euki eben zatitxo bat Oñati San Prudentzio arteku 44 urtean martxan egon zana, zer ekarri otzan horrek errixari? Bueno, trena Oñatira kostata jauzan, hemen inguruko errixan, ba, azkenegotariko izan zan, eixa da, ba, oso tren lantzu izan zala, o emeretzik garra hemen dien, akabaren hasi bitxosetik horrekatzaga bitxartian, da gero geldik onzan urte askuan, 1918 aileuzan Arrasate Mondragoera, urren gurtian Bergara eta Mekolaldeaino, eta handik urte batzutara, gota iruan, etorri esan Oñatiko adarra. Ba, ekarri nik uste dut oso momentu interesanti izan zalaz, de Oñati egoikarren mendigan hasieran ba, gizaldi oso hasiera txarra eukioen, latza. Krisi niko gogorra egon zan, industrialdetik, unibertsitate bitxizan, eta beste arazo batzuk egon zian. Trena nik uste dalako arnazalditxo bat ekarri otzala. Bai, ba, komunikaba aldetik, zera, garraio transporte aldetik duda barik, eta gero, ba, industria be apur bat piztu egin zan. Pasaitzen dana, gero, handik urte oso gutxira, oza, eta iruan, inaugura baldima zan, ba, eta amazeixen dana dakigu ze pasau zan, gerri etorri zala eta horre zan beste eten bat. Dana dala, ba, gerra ostian be, ba, trena jarretxu eben, eta, bueno, mentzeta Oñatik, ja, Mondrao, Bergara, inguru rutiako nartian, ba, egon zan alako, ba, ze bat, garraio bide nahiko normal samarra, eixa da, ba, trena Oñatik betik puntu nortutan eben, buelta hoia beste arazo bat izate zen, ba, San Prudentzioen geixinetan atzera ben egin atraso bine dorte zelako. Baina, bueno, baina, bai, guen alako, ba, komunikazio bide nahiko importante bat. Beste inbeste, merkantzietarako, ebe. Osek, hemen, ba, ja, urte horretan, ogoiko amarkadan, ba, garai fabrikiak itxitxe, onzana, ogoi bat urtean, barez martxan jartzen da, fundizio orduan txe, zabalduko da, beste emezte esan lehike, ba, Zubillako industria peinjar hartzen dagoela eta Altunaneko fabrikia be orduan be sortuko da, eta lehendik eto zen ba, olia eta forjak eta horripe. Horrentza ben nik uzen niko ondo etorri zen letxe, ba, ba, Mondrago eta Bergarako, ba, Alto Zornuz da beste enpresa bat zuen zat. Eta zelako izan zen inaugurazio egun hori? Bueno, nahiko berezik izan zen, ba, egoera politiko alaxeto gauzalako. Hain zuzen be, amaost egun lehenago, barkatu, egon zan Primo Riveraren estado golpia. Estado golpia, ba, irailaren hor erdi inguruan. Eta, inaugura zinio egon aurre ikusita, ba, irailaren bukaerarako, amaierarako. Eta, orduan, erregia bera etzan etorri, hain zuzen be, ba, Primo Riveraren estatu golpe horretan nahiko nahaztuta ebilelako, alde ez kontra. Eta erreginia bakarrik etorri izan, erreginia oso dotore, oso gopa, baina oso zeixo agerketan da argazkitan. Eta ba, momentu nahiko berezik izan zen, dara dela, ba, badauz argazkizak gara iarretakoak, ba, erreginia, ba, lehenengo Elizan, Mesia, eta Elizatik eba, onirzi aurrek aldetik pasauta, eta ez da zinoko ba, erekin hau ba, inauguratzen. Eta esaten dut, ba, hoxe, ba, nahiko egun espezialek izan ziren. Gero, ba, edek ez hain zuzen be, ba, estatu golpe hori dela eta handik gutxitxara, ba, erregiek alde egin behar izan dira, errepublika etorri zela eta gora bera guzti horrek. Orduan, ba, egozien modutan, ba, urte horretan, ba, lehen esan duen lez, ba, trena martxan jarri izan eta nik uste dut errexari ekarri hotzala, ba, hainbat onura eta benta jabe. Momentu zaietan orduan, hemen atzien ikusten dugu gaur egungo postetxia dana, orduko estazinua zan, eta bertan herriko familia ugari onzian bertan biziken, ba, familiakon batzuk lanien da ebitzelako horretan, ez da? Bai, hor batez be, ba, bizizien, ba, treneko estazinuko buru zana, jefia zana, eta gero ba, bertako ba, langileak. Geixenak hor Araba eta Naparro ingurutik etorri ziren.
esan behar da, ba, oinatiko trenekin batea inzela, Gasteizti Bitxoixatik Lizarrako, Estilako, Adarra B. Eta orduan ikustu torri onzalako lotura bat Naparruakin, eta oinatik etorri ziren hiru lau bost familia Naparruatik trenaren bitartez. Eta beste batzuk Arabati be bai. Gero herriko langile batzu be bazien, baina horrek gehienok etzien hemen estazioko etxe honetan bizi, hemen inguruko ba, hemen aldamenean dauen baserri bateko Etxebarri aldeko Barnabe esate baterako san hemengo treneko langileak batea eta beste bete izan Oñatitz izan pronuntzia jo, beste basabas guridi, Zubillakoa, tartekoa eta horrek urte askoen ibili zian lania, ba trenean. Orduan ba eixa da, ba, Oñatiko Oñatiko familia asko dauzela, sasu hartan, garai hartan, Oñatia etorritakoak, eta ba, ba, hemen berrotala urte horretan zier, ba, Oñatin lan egin dakoak eta bizi izan dakoak, eta horretako asko etxe honetan bertan hor, ba, hiru lau bizitza dango ziren. Bai. Eta hola, bestelako anekdotarik, pasadizorik, ustotor komentauz, nostazula ustote, Madalena inguruan ero, Zubixan... Bai, gerran gauza asko ba, pasau ziren, geixenak tristiek eta latzak, eta Oñatin etzan alako burruka hundirik egon, ba, ba, agintia aldaketioi onzanean, da orduan, ba, mila behatzion da gota amaseiko rudazkenian, agorraren irailaren, ba, hogeta batian sartu ziren Naparroatik etozen tropak, eta horre iripite bat, ba, aurrerakada hori ba, eragozteko edo trabajarteko, ba, etzian alako gauza asko bota eta zetu, baina bitak bi zubi bota ziren, eta bitak Madalena. Bai, kaminokoa, errepidekoa, eta bai, amairu urte lehena oindako, eta bai, amala urte lehena oindako zubi xori trenena bota egin zen, ba, bitak bat atzeraketako eroen errepidea. Dana dala, ba, leizer konpondu ben zubi xori, eta ba, berez trena martxan jarri zen. Tordan badauz argazkiseak, ba, ba, Madalenako trenan ezu isa botata. Bai. Eta gero, egun batetik bestera, etorri zen ohar bat jarri ebein, esaten, ba, bueno, ba, trenak Oñati San Prudentzio arteko ibilbide hori, bertan bera geldituko zala, eze bela geixau zerbitzu hori eskainiko, ez da? Bai, emoten egin alde batetik, ba, trena baukola, niko, ba ez da, ez zengo emendik Donostia joateko, igual jente geixi biltze zen Berenkolatik eta Zumarragatik, eta Bilbora ino joateko, baina hemen inguruan, bai, Mondragora joateko, ba, hemen di, bai lanera, gure guk gaztie ginean, eta ba, jente asko bat ezan Mondragoko eskolara, ba, eskola profesionalia, eta jende asko trenin joate ezan, edo Bergara lanea, eta hemen inguruan ikustu dut, joanetorri asko eguela. Esan dut, Gasteizia joateko ja, ba, zeu esan, ba, ja, autobusak eta zizien ean, igual, ba, azkartxu joate ziren autobusian, eta hor gatzako trenak mila buelta emote zituen, eta niko luzi esan egin esateko. Baina hemen, hasi eskolitzatik eta nik esango neke, ba, Ibarrea ino, nik uste dut trafiko, ba, desente eguela. Eixa da, ba, elektrifiko barren, eta emezortzi aurduko ja, tren elektrifikotua eta niko modernen zutu ben, baina gero urte askuan etzan barrikuntzarekin, eta tren egon apurro bat alde bat itxita. Eta orduan akaso, ba, komeni zen gehiago zainketia. Hor egon zen gehiago kompetentzia, batzuk esaten dabe, boixe autobusak eta interesan dixe gokeila, trena hasieran izan ez arren, gero estauan azan, da estauak ba, alako trenbide estuko ba, linea asko ba, kendu inzituan. Ez hemen bakarrik, hemen dikampora, bai. Eta hemen ba, handi urte batzutara, ben Gipuzkoako ba, geldik eta zan bakarra urrola be kendu zan, Naparroan be linea asko kendu zian. Eta hor etan, esan, etan egon interes handirik linea horrek barezketako, modernizaiteko, eta ba, oin batzu ba, dabe, ba, hori gorde izan balit, hemen ba, tranbio bat egiteko azpigitura ona eguela, baina ja neko berandutxo. Eta alde batetik, ba, xe, neko tamalgarri xe izan zen, hori ba, alde batea gauzitik gabere izteia. Batu zaiatu ziren, ba, orduko alkate hon zen herriez gorkoztegi batzuk esaten da bezit, baina nik uste zaiatu zela bera, gero joan zubia be, ba, karo, ba, tren kompainia hortako ingineru esan, da horri bez, zaiatu ziren trena eusteko,
baina etan hori ba gaina garia Frankon tempoko kontua zian da orduan ba gauza dida goizitik gabele itxe zian dezeban ba gauza diskutitxeik. Galera hundixek tarte hori kentzeiak? Bai, bueno, gero urte batzutan ba hoxe, autobusak gehitu inzian, ondio errepidek eta kaminio bezu zen gaur egunean beha, kaso ez da oso egoki, baina orduan ondio gutxiago eta orduan ba, egon zan ze bat. Gero, luzera horre ekarri da baina, ba, oinatzi, ba, bitxen bat, lehen be, trena behan du alde bat zan da, alde batea geldikita baldi ma ben, ondio geixo bazterzuta geldiketia, eta gero, ba, oinatzi, ba, kotxe pila bat eta zera, garraio partikularrak asko gehitu egin ja oinatik. Eh? Eta orduan ba, alderdi horretatik ba, nik uste dut komunikazio oinatik ez diela gaur egunean nahiko onak. Bai. Bueno, Gerardo, mila esker. Bona, zeu egin. Eta turismo bulegora be etorri gara, izan be herriko seka filatelia eta numismatika elkartiak, hemen eskuartian dakoten postal hau eta seio bat argitaratu ditu apurtxo bat gogoratziarren, gogora ekartiarren, Oñati, San Prudentzio, ibilbidea ineben azkenengo trena, azkenengo bidaia hori, onjala 50 urte izan zala. Hemen eskuartian dakoten postal honetan, Oñatiko trenan ibilbidea ikus daiteke, orduko argazki bat be bai, eta hemendik aldian, ba, bueno, egun horretan, inaugurazio egunian egon zan menu luzia be ikusgai dau. Atzeko aldian berriz, hementxen, seiua be herriko elkartiak injakua da, eta turismo bulegoan salgai dau, solako 100 postal eta seio argitaratu dituzte, eta 3 euron truke eskuratu aldia.